Gazaren gaineko erasoak aldirokoak dira. Alegia, bi, hiru, lau urtetan behin egiten dute horrelako sarrazki bat, ez? Egin zuten 2006an Libanoko hegoaldean Hizbolaren kontra gerran sartu zirenean Gazan ere aritu ziren bombardatzen, 2008-2009an Berun urtua izeneko operazioa, eta orain berriz eta hauteskunde garaia dela, ba, beste sarraski bat. Nik uste dute horren atzean dagoen helburua dela, hain zuzen ere, hauteskundetan botoak eskuratzea, ez? Herenegun, hain zuzen, aretz egunkarian, Israelgo, ba, nolabait, hildo politiko sozialdemokrata esan dezagun daukala egunkaria, hor argitaratu zuten inkesta bat, zeinean, esaten zuten, Israelgo populazioaren 83%-ak babes ematen diola Gazaren gaineko erasoari. Kontuan hartzen badugu, Israelgo populazioaren barruan 1%-ak 15-20 inguru palestinarrak direla, palestinar Palestinako jatorri daukaten israeldarrak, horrek ezan nahi du, ba, atera kontuak. Irralgo, irraldar juduen ia 100%-ak babes ematen diola erasoari, ez? Eta, bueno, ba, kalkulatuta daukate horrelakoak egitea ba, botuak ematen dizkiela, ez? Orain honetan baina, ba, ez dakit nik esote zaien bueltan etorriko izan ere, ba, bueno, aurrekoetan izan ez diren beste mugimendu batzuk izan dira, ez? Egiptok, Tunezek eta Turkiak eta zenbait gobernuk babesa eman diote Hamaseko gobernuari Gazan, Hamasek inoiz ez bezala erantzun dio militarki erantzun die erasoei, zenbait kohete batzuk Jerusalemera eta Tel Avivera ere iritsi dira. Orduan, ba, nik uste dut hor ibiliko dira kalkuluak egiten, ba, erasonek botoak emango dien edo akaso bueltan etorriko zaien, ez? Baina, aldi diroko arazo ez aparte, ba, uste dut, kontuan hartu behar dela Gazako egoera orokorra, ez? Duela 6-7 urtetik dagoen blokeo, ba, erdi aroko moduko setioa, ez? Eta hori da modu bat apurka-apurka hiltzeko palestinarrak, ez?